Kaixo hemen gaudien Aroa Zarragarekin. Hasteko zer ikasten duzu? Nik kazetaritza ikasten dut, bigarren mailan nago aurten, eta, Eta zergatik aukeratu zenuen kazetaritza ikastea? Nire lehenengo asmoa ez zen kazetaritza ikastea, baina azkenean ikusentzunen ez nintzen sartu, eta orduan, hemen geratzea erabaki nuen. Eta kazetaritza ikasiko ez bazenu, ze gustatuko litzaizuke ikastea? Baina orain izan da moduan, nik gustoko nukon ikusentzun, eta orduan, ikusentzun egingo nuke. Eta pizka bat gaia saldatuz, zein da zure film gustukoena? Nire film gustokoena apur bat tetrikoa izan arren, esango nuke Niño Pijama de Rayas dela. Azkenean, historio on bat kontatzen duela uste dut, eta hunkigarria dela. Zein izango zenuke dela zure janeri gustukoena? Nire jane gustokoena durarik gabe, tortilla patata da. Zergatik? Edozein ordutan jango nuke. Bai? Bai. Gozatzeko ere bai? Bai. Eta zein da zure hobia, egiten duzun kirolarik edo? Ni 7 urte nekonean futbolera apuntatu nintzen lagunekin egoteko, eta orain 15 urte pasa dira eta hor jarraitzen dut, eta asko gustoko dut rutinatik ateratzeko modua delako niretzat. Eta bidaiatzea gustatzen zaizu? Bai, asko. Eta zein izango litzateke zure bidai perfektuena? Oraintxe bertan, Suitzako Alpetara joatea gustatuko litzaidake. Eta egin duzun bidairik gustukoena, zein izan da? 2002 urtean, Alemaniako hainbat lekutera joan nintzen, eta bai Austria, eta asko gustatu zitzaidan, paisaiak eta holan oso politak zirelako. Gaur egun sare sozialak asko erabiltzen dira, zein da zuk gehien erabiltzen duzuna? Erabili ez, baina kontsumitu asko TikToka azkenan sartzetxarako eta orduak pasadetzak zuako gor. Eta azken galdera batzeko, non ikusten duzu zure burua 10 urtetan? Apur bat ikasketekin lotua, gustatuko litzaidake kirolen munduan kazetari izatea, berdin zaitia txirrindularitzan edo futbolean. Bale, eskerrik asko.